urte pasadira jada, Erandion kirola ere euskaraz egitasmoa martzan jarri genuenetik, eta denbora guzti honetan kirol jardunean euskararen presentzia areagotzeko ahalegin handiak egin dira. Fomentar el euskera en estas actividades, sobre todo, y que aquellos que no han iniciado, que se inicie el uso del euskera, aumentar la presencia de esta lengua nuestra y aunar un poquito lo que es el euskera y el ocio y el deporte, ¿no? Zentsu honetan, euskararen aldeko partidonek beste parte hartzaile bat izango du hilabete honetatik aurrera. Lutzan Arraun elkarteak proiektuarekin bat egin baitu. Aurten, 3. urtez, beste kirol batera saltoa eman dugu eta nola ez, gure herriko identitatea eta izena eramaten duen klubarekin lanean hasi gara. Lutzan Arraun elkartearekin hain zuzen. Orain arte, Erandio Kirol elkartea, Astrabuduako futbol taldea eta Betiko neskak ibili dira euskararen aldeko apostu honetan lanean. Euskara eskolatik atera eta gozamenarekin, lotzeko asmoarekin, 380 haur baino gehiago saiatu dira euskara haien eguneroko kirol jardueran erabiltzen. Zaila dela dakigun arren, ez da ezinezkoa. Oraindik ere, desoreka handia dagoen arren, euskara eta gaztelania maila berdinean kokatzea da egitasmo honen helburua. Eskarmentuak erakutsi digu horretarako ez dagoela errezeta magikorik. Ez da kasu guztientzako balio duen metodologiarik. Horregatik, urtetik urtera lantresna horiek berritzen duaz. Nik esango nuke metodologikoki alde batetik saiatzen ari garela barnera begira entrenamendutan sentsibilizazioaren bitartez eta esku hartze zuzenen bitartez geroz eta gehiago entzutea, euskara entrenatzea, partiduetan eta bestelako kirol ekitaldietan antzera. Aurten adibidez, markagailuan dagoen desoreka hori murrizteko hainbat kirol ekitaldiren zuzeneko emankizuna izango da. Hau da, guztion aleginarekin hainbat partida, estropada, aurkezpen, kampus eta teknifikazio jardunaldi zuzenean kontatuko dira. Nola ez, euskaraz. Andoni, 5 Iñaki Vicente, 15 Josu, 2 Iñaki Txakartegi, Horrez gain, eta euskaraldiarekin bat eginez, rol joku bat martzan jarriko da. Aho bizi eta belarri pres nortasunak sartuko dira jokoan, eta parte hartzaile bakoitzak erabakiko du zeinen alde egin. Zuk agian erantzungo dira zu gazteleraz, edo agian euskeraz, zentzu badakizu, ezta? Orduen hori da ezberdintasun bakarra, aukeratu gorria eta urdinaren artean, gogoratu mikroa hitz egin eta aurikularrak entzun, baina honek ere hitz egin dezake euskera. El proyecto también entra dentro de los objetivos que tiene el euskera y del compromiso de los 11 días, tanto para escuchar euskera como para hablarlo. Ya lo estamos entrenando por medio de esas retransmisiones en directo, los días de partido, como decía también en algunas regatas, y de alguna manera nos va a ayudar mucho para que cuando llegue el Euskaraldi, pues la dinámica ya, como digo, ya estén entrenados. Horrela, denon artean euskararen erabilera zabaltzea lortuko dugu. No solo sea la relación con las jugadoras, sino también con los padres, que nos parece muy interesante también que los padres entren en esta dinámica. Estamos intentando, además con los padres, también en las retransmisiones, porque es un plus de confianza, incluso para los jugadores, porque se sienten importantes. De ese tipo. La verdad esta pues es para dar visibilidad a la mujer en el tema del deporte, pues porque al final pues el esfuerzo es el mismo, pero pues las recompensas no son las mismas. Modu libre eta lasai batean giro bat, euskarazko giro bat dago, umeen artean nabaritzen da konturatu gabe egiten dutela euskaraz eroso daudela. Jarrai dezagun beraz, Erandion bidea egiten eta igo dezagun denon artean euskara gailurrera.